Bueno, ni Endika naiz, urte luzeko lanaren ondoren errealitate bihurtu den ametsa gauzatu dut, zerpa produzioak sortzea eta urte terdi daramat proiektuarekin martxan eta oso pozik nago. Zerpa produzioak ekoiztetxe bat da, eta bertan era guztietako produktuak sortzen ditugu ikus-entzunezkoaren arloan, eta berez, nik bakarrik nago enpresan, baina inguruan badaukat beste autonomo edo ekintzaile eta beste enpresa sare bat haiekin egiten dudala lan. Denetarik egiten dugu, bai dokumentalak, publizitatea, streamingak, eskontzan, bideoklipak, denetarik egiten dugu. Eta gustatzen zaiguna batez ere da bezeroarekin tratu hurbil bat izatea eta egiten ditugun proiektu guztietan inplikatzea, ez? Azkenean garrantzitsuena ez da produktu bat perfektua izatea, baizik eta gure bezeroei balioa daukaten produktuak sortzea baizik. Ekoizten ditugun produktuak sortzeko teknologia ezberdinak erabiltzen ditugu, behar izanaren arabera. Adibidez, goi mailako produktuak sortzeko, dokumentalak, publizitatea, zinemakamarak erabiltzen ditugu. Beste produktu batzuk sortzeko adibidez sare sozialetarako eta gaur egun sakeleko telefonoekin kalitate handiko produktuak sortzen ditugu ere. Eta orain murgiltzen hasi gara adimen artifizialean, ez? Bai irudian eta baita ere ahotsean ere. Gaur egun ez da etorkizunean etorriko den gauza bat, ja hemen daukagun tresnak dira eta irudiak sortzeaz aparte ere lokuzioak, kofa-ahotsak eta horrekin egiten ditugu gaur egun. Ibilbide honetan niretzako sari hau irabazteak ilusia handia egin dit, niretzako bai lanbide heziketak eta bai urrats bat programak nolabait esateko bizitza aldatu didalako, ez? Nik bere momentuan unibertsitatean ikasi nuen lizentziatura bat eta bukatu ondoren nire bizitzari aldaketa bat eman nion, ez? Norabide aldaketa bat. Eta hori aurkitu nuen lehendabizi lanbide heziketa, ez? Gasteizko Mendizabala ikastetxean egin dituen ikus-entzunezko ikasketak eta horri esker 10 urte baino gehiago eman ditut lanean sektoreko enpresa ezberdinetan. Eta gero nire kabuz ekintzaile proiektu bat aurrera atera nahi nuenean, Derioko Nekazal Eskolan urrats bat programarekin harremanetan jarri nintzen, bertan pila lagundu zidaten, hemendik oso eskertuta nago, eta hor lagundu zidaten bideratzen nire proiektua errealitate bihurtzera, ez? Eta orduan aurkeztu nintzenean lehiaketa honetara, ez irabazteko intentzioarekin, zen apurtxu bat, nola lanbide heziketak eta urrats batek, beste lagundu didaten, apurtxu bat ez, esker hori bueltatzeko intentzioarekin. Eta esan zidatenean, saria irabazi nuenean, kriston ilusioa egin zidan. Azkenik ez bakarrik irabazleei parte hartu duten guztiei zorionak emateaz eta azkenean ekintzailea izatea eta proiektu bat martxan jartzea ez da batere erreza,
oso ausarta izan behar zara, eta orduan bai irabazlei eta bai parte hartzaile guztiei zorionak eta animo zuen ametsen bidean.